adingabeen zaintzaz arduratzen diren agenteen koordinaziorako protokoloa. Babesgabetasunean dauden ikasleak zaintzeko protokoloa. Emakumeen ablazioa prebenitzeko protokoloa. Eskola inklusiboa bultzatzeko protokoloa. Eskola jazarpena prebenitzeko protokoloa. Eskola jazarpenari aurre egiteko protokoloa. Genero indarkeria prebenitzeko protokoloa. Genero arau ez normatiboa jarraitzen dutenen zaintzarako protokoloa. Gorrotoaren kontrako protokoloa. Protokolo honek azpi protokolo batzuk ditu. Xenofobiaren kontrako protokoloa, arrazismoaren kontrako protokoloa eta LGTBI kolektiboaren kontrako protokoloa. Honi nik beste protokolo bat gehituko nioke. Euskara eta euskaldunen kontrako gorrotaren protokoloa. Ideia hau ez da nirea izan. Ideia hau komisiones eta UGT sindikatuei zor diegu. Indarkeria matxista prebenitzeko protokoloa. Sexu abusuen biktimak laguntzeko protokoloa. Suizidioa prebenitzeko protokoloa. Bere azpi protokolo guztiekin. Dueloaren protokoloa eta dueloaren barruan etxekoen heriotza, irakaslearen heriotza, klasekideen heriotza, frutadendakoaren heriotza prebenitzeko protokoloa, eta abar, eta abar. Su eta larrialdeterako protokoloa, berazpi protokoloekin, suaren kontrako protokoloa noski, haizetaren kontrako protokoloa eta uholden kontrako protokoloa. Ziber jazarpena aurre egiteko protokoloa. Bidean dago, ziber jazarpena gertatu eta gero zer egin protokoloa. Pedrosa Lobato, bat falta da zerrenda honetan. Protokolo bat. Grebaren aurkako protokoloa. Protokoloa egin, aktibatu eta bukatu dira grebak, bukatu dira protestak eta bukatu dira manifestazioak. Bego, venga, ez horregatik, baina hurrengo lekualdatze lehiaketan kontuan hartu nire aportaziotxoa.